Bermeoko udalak herriko sastar eta paper edukiontziak berrituko ditu. Gaur egun daudenak udalarenak dira, baina berriak renting sistemaren bidez jarriko dira. Guztira 5 urterako kontratua sinatu du udalak eta 311.962 euroko inbertsioa egingo da beza barne. Guztira 205 kontenedore jarriko dira, 155 hiri hondakinak biltzekoak, errefusa eta 60 paper eta kartoia jasotzekoak. Bermeok gaur egun 5 edukiontzi mota ditu, errefusa, papera eta kartoia, organikoa, beira eta ontziak. Lehenbiziko 3 jabea Bermeoko udala da, baina edukiontziak, ekobidriok eta ontziak jasotzen dituztenak Garbiker enpresak kudeatzen dituzte. Orain sinatu berri den kontratuari esker, errefusa eta papera eta kartoia biltzen dituzten edukiontzien mantenua eta garbiketa esleitutako enpresak egingo ditu. Kontenedoreak irailerako jarrita egotea aurre ikusten da.